murgilduta egon gara, gabiltza oraindikan inauteriak, asteburuz asteburu, zergatik txotx garaia delako, eta txotx garaia denez, denak balio du. Eske mozkortu inaiz, eske parranda nijoa, eske Hernani ciudad sin ley, ez. Eske, ez. ¡Ey! Ya vale. Eta hauxe egin duten bideoa zeinek egin du zehazki, bai? Bueno, Erraniko Berdintasun Kontseilutik proposatu genuen kanpaina hau abiatzea, Erraniko udalarekin batera. Eta, bueno, sekulako garraotxa sortu da, ez? Olako kanpainek beti dakatelako inguruan polemika onduan. Eta ikusi dezuen bezala, kanpainan leloa, o leloak, lehenengo lelo zentralaren aldaera moduko badago, da ez da sagardua zu zara hartu ardura edo ez da sagardua gu gara. Hemen berritzailea da justuki gu horretan azpimarra jartzea, ze askotan zuk aipatu duzun bezala badago tendentzia hori, ez? Kanpoan dago arazoa, ez gara gu kanpotik datozena dira, edo ez da alkohola, ez naiz ni alkohola da, edo nik olakorik ez dut egiten. Olako jarrerak baditugu eta argi dago ikuspegi individual horretatik ezin degula ezer eraldatu eta jokabide matxista zein arrazistekin bukatzea zaila izango dela. Ez badegu nolabait planteamendu edo ikuspegi kolektibo horretatik planteatzen, ez? Denok daukagu horren ardura, eragin ala ez eragin, eta ez badegu eragiten eta horren testigu bagea edo lekuko bagea bai esku hartzeko nolabait beharra izan beharko genuke, ez? Edo ardura hori. Polemika aipatu dut eta Bai, hori da, gauza batzuk ez ditut, agian ulertzen ditut horrela bizi garelako, ez da, baina edo zer gauza egiten dena, atera daitekena molde oso aurretik jazarritako moldeetatik, Bai, hor agertzen da gizon kuadrilla bat, gazteak, horietako bat pixa egiten ari da, eta bestea dabiltza lo, ez, kantan. Eta justuki pixa egiten da horrek interpelatu egiten ditu beste guztiak. Eta, polemika hortan batzuk fijatu dira, edo, arreta ditu dien nolabait, pixa egiten ari da, hori ez alda elkarbizitzan kontrako zerbait, ez? Subingarria da, ez? Errealitatea da, eta kanpainan fokoa ez genion jarri nahi horri, baizik eta besteari, markesinan gertatzen den horri. Hortaz gain, gizon beltz bat agertzen da, kale saltzailea dana. Nik ere entzun izan dut, jende batek aipatu duela, kanpotarrek ere olakorik eragiten dute, ez? Beltzek, latinoek eta horiek guztiek. Eta azkenik polemika honen baitan beste zea bat izan da, beste aipamen bat asko entzun dutela bai, zergatik neska agertzen da hain zaurgarri. Zergatik neskak ez du erantzuten, ez? Eta hor ere nahi genuen nolabait alternatiba moduko bat planteatu, hau da, erantzutea ez da emakumeen ardura, gertatzen ari dena ez da emakumeen ardura da gizonena. Guztiak daramatzagu autodefentsa feministaren inguruan hitz egiten, eta autodefentsa feministak asko balio du nolabait erantzuteko eta emakumeen alduntzerako, baina hemen ardura daukatenak dira gizonak, ez? Eta horregatik, seguraski, bigarren plano batean gelditzen da emakumea kanpaina honetan, nahi genuelako fokua jarri gizonengan.
hori izan da arrazoia. Beste urrats bat, urteetan Hernanin eta Hernanin, Astigarragan eta ez bakarrik txotx garaian, baizik eta Euskal Herriko edozein festetan gertatzen dan kaka delako ikusten ditugun egoera hauek, beraz beste urrats bat, espero dezagun laguntze ez da, Jeni, mintzat horrelako gauzekin jendea pixkat kontzientziatuko da, alegia gizonezkoak ekin da? Ez di kontzientziatzen olako gauzak azbez. Egize da, zuk duzun moduen, azkenin errealitate bat nahi zen duela islatu, eta bebai errealitate bat da, emakume guztizik ez tekiela hori indarra erantzuteko. Naiz eta ikusi, ikasi eta jentik esan, hau esan bizu edo autodefentsa feministako ikastarrak eta egoten dire eta juten dire, baina ez tekie emakume guztizik hori indarra olako bost gizon, ez da gizon bat gizon egon diren, eta badaki ere, ez dute zertan egin berrik momentu horretan, alegia Ibaik esan duna. Hori, fokoak gizonengan jartzi bai, osea, eske beharrezkoa da, eta lehen esan duzu moduen, eske zenbat kostetan daku, gaur egun, barnien sartzunaz, autokritika hitzie. Eske flipantzia da, dan hori kostetan eta ikustezu dana garela bat, eta danari kostetan esan, hau txartu indot. Eta txartu indozu eta listo, ez da pasatzen ez, solan ikasten da. Ez ez dau beste era bat ikasteko autokritika inbari. Eta, horretik nire ikusteate egiz izan kanpaina. Bai, horrakoa da, azken finean, emakumeek zenutela zertan ikasi behar lasai juten kaletiko, baizik eta erasotzaileak diren horiek ez erasotzen ikasi beharko luketela ez. Hori da. Ibai, orain ez dakit dagoeneko badiren, ze datu beltzak urtero egoten dira, baina ez dakit badiren dagoeneko gertatu otedan zeo zer, Hernanin, Astigarran da iguru horietan, oraingoz? Momentuz ez, behintzat txotx garaian markoan baitan, baina egunerokoan intentsitate maila oso desberdinetako eraso matxista eta rasistak badirela, hori jakin badakigu. Hori jakin badakigu eta hori tamalez, oraindik ez da aldatzen, baina esandakoa, horrelako ekimenek laguntzen dute, beraz zorionak Hernaniko Berdintasun Kontseiluari. Eskerrik asko zuei ere.